zantzan, eta baina azkenean rebote, baina despediaren baten du izarraitza izango dela, eta ni uste niretzako oso politiala erreien ematen azkeno gurra. Eta bai, 10 urte ondoren berriz frontoi berreinen bukara ematea, berezia izango da, eta ikusten zen ja, azkenen urtean ja urtean egin renovatzen da ikusten zen, ozen garaitan etortzitzakela egun dau. Eta ja, banagile ondola ja paratik jabete, bazegoela beste para gazteia debutatzeko, eta ja, azteza pixka joko jaten, hau baldin badatoz, zein hartzen goa, bat kanpo hartzen behar eta aurten nahi toko zait, eta pena ongileekin, baina bizitza holaxea, eta gazteak fuerte atzetik da, normala da ez. Batez ere leheno partidu oso berezi izan zian, golatzen ez leheno 5 partidu irabazi gintula, eta gero segien 11 galdu, así que hasiera ez denetik izan nun. Gero baita proiektu izan zen, bigarren mailako txapelketa irabazi nun mano-mano, eta hori izan zen 2003 urtean, da nire uste urteri proiektu izan zela. Gero lehen da bizuko binagako txapelketara jogatu nun urte hartan, lehenengo aldiz. Gero udalanek torneo mordoa jogatu nun, gerako torneoak, nire uste 2003 urte oso izan zela entzat. Eta gero hortik egan bizkat, beherakada bizkat egin nun. Hor 2004 eta 2005 barneko txarra izan zian. Gero 2006an berriz batez ere mano-mano partidu onak egin ditun, leheno mailan txapelketa oso nahi nun. Eta, hortik aurrera bat eto, ez? 2009an goratzen ez, udala oso nahi nula. Eta gero ja 2010an 13 azkeno 3 urte aspen, nire uste denetik izan dutela, baina momentu oso politiak eduki dutela aspen 3 urtetan. Nire problema ondina beti eskua izan dira. Urte guztian zehar eskudatik beti oso justu izan naiz. Nik beti esatet, azkenen batzuk txapelok gehiago, beste batzuk diru irabazi gute, txapelok gehiago beste batzuk, baina nire uste azkenen importantena gehazta eskizun momentu honak, oroitzape honak eta lagunak direla. Oain masajeko kursilio batzutan ditut, masajetik bizkat horna behile kursu batzu egin dut, eta praktika egiten da bizkat ibili naiz, zestuko futbol taldean daula, eta eduzio eta gogoa gukat, gero bihar konsulta bat edo jarri, hortik nireko nuko saiatu. Eta gero baita ibili naiz lanean ambulantziko gidari bezala ibili naiz, azkeno 2 urte nabil. Eta hor ere zailago, gauza guztien bezala lana zailago, baina tarteka deitzen dute, eta jutu naiz turno batzuk egitea ambulantzian, eta hori ere hor dago, ate hori zabalduta, eta hortik bizkat etorkizuna.